Europako joko hauetan e, finala iritsi eta finalean lehiatu da inigo peina, baina atzo sailkapen Frogorrek emantzi zuen e, sentsazioa eta ark e, gaurko ematen zituen esperantzak e, berak e, usatu ditu inigo do bueno, errealitateak e, pixka bat uste baino urrunago zaudetela, ez? E, dominien ditatik, uste baino urrunxiago zaudetela erakutsi du. Ez? Bai, bagenekien zela gure momentu ikonean, baina, bueno, egia zen atzo oso, oso izan genituen zailkatze frogetan, oso denbora hona markatu genuen, eta egia zen, ba, esperantza handiarekin geuden gaurko finalerako. Bueno, Zoritxarrez gero estropadak gure lekuan jarri digu, segarren postu batean, dominitatik segundu batera, eta, bueno, ba, goin maiako kiro olakoa da. Ez, bara momentu ikonean iristen, ba, ba, bueno, e, inorkestu barkatzen hemen, guk badakigu, ba, bueno, gure helburua hemen sortzi izango den munduko txapeketa dela. Hau, ba, bueno, bidean izango dugun ba, beste txapeketa bat da. Eta, bueno, ba, bakigu, ba, urrengo batean, ba, dominetan izan berko baldin badeu, ba, dominetan ba, izan nahi baldin badeu, ba, bueno, ba, pixka bat fina gotore berko gala. sortzi aste eta itzordu jokoan demoraldia eta neurri batean ziklo olimpikoa ere ba, Tokio 2000 eta txartela bertan jokatuko duzuelako beraz e, lan egitea da egokitzen da orain eta eta lan horrek e, hori asko ez, baino pixka bat findu beharko du, ez zuen untzia. Bai, e, la lana munduko txapaketa hortan erabakitzen da. E, txapaketa hori ba, bueno, ba, oso oso garrantzitsua da. Lehenengo seretan zelkatu berga da ba, joateko. Eta, bueno, ba, nik uste bideo nengoa esela. Gaurko bueno, estropa da gontan, ba, bueno, ba, dominitatik gantan pixkat urrutik eratu geha. Baina nik uste bideo nengoa esela. Eka bi egunetik egunera hobeto da. E, bizkanaka, bizkanaka ba, gure markak pulitzen goaz, dezima geisten, eta nik ustea abustuan, ba, gure maierik onena izango garela, eta zerkatzeko postutan izango garela. Venga ba, zorterik onena zortzi aste hauetako lanean, eta Hungarian berriz ere elkarik uskugu. esker. Konkluion los Juegos Europeos para Inigo Peña, la disputa de la final Inigo os ha dejado quizá una sensación algo más realista, no? Ayer esa clasificatoria parecía apuntar a que vuestra forma era mejor, pero Pero quizá hoy os ha faltado un poquito, ¿no? Para poder estar en esa lucha por las medallas. Sí, así es. Yo creo que bueno, pues ayer fue una eliminatoria muy, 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 buena en la que marcamos un muy buen tiempo y bueno, pues eso nos hacía afrontar esta final con muchísima esperanza. Pero bueno, yo creo que la regata nos ha puesto en nuestro sitio. Sabíamos que no veníamos en nuestro mejor momento. Es una competición que veníamos como de pasada en el camino hacia el Campeonato del Mundo que se disputa en agosto y, bueno, pues sin estar a nuestro mejor nivel. La regata ha sido muy, muy, muy dura y, bueno, pues aquí no perdona nadie. En el momento en el que tú no llegas a tu 100%, pues, pues te quedas a un segundo de las medallas y, y bueno, y, y con pena, pero, bueno, con ganas de seguir trabajando estas últimas ocho semanas que quedan para el Mundial y luchar por una plaza en Tokio. Ese mundial en el que os jugáis mucho, primero porque la cita de la temporada, ya lo decías estos días, era precisamente el mundial de, de Hungría, pero también porque se cierra un ciclo olímpico en el que ese mundial, bueno, pues va a repartir el, los pasaportes para Tokio y, y va a ser importante, no, estar ahí en ese mejor nivel. Sí, eh, en el Campeonato del Mundo de Agosto nos jugamos prácticamente el trabajo de cuatro años. Eh, para nosotros es básico conseguir ahí la plaza olímpica. Tenemos que clasificarnos entre los seis primeros. Y todo el trabajo de prácticamente los últimos tres años va encaminado a ese campeonato. Y bueno, pues esta era una competición más en el camino que nos sirve para trabajar un poquito más el ritmo de competición. Pero bueno, no hay que darle... Eh, más importante la que tiene nos hemos quedado a un segundo de la medalla sabemos que si pulimos unos pocos detalles de cara al campeonato del mundo pues pues seguro que estamos luchando arriba y, y bueno y conseguir, conseguiremos una de las plazas olímpicas bueno pues mucha suerte para estas ocho semanas y ese mundial de Hungría nos veremos allí etasorionek miras qué muchas gracias